Zergatik ez duzue 25 lagun biltzen eta Oriotik Bilbora arraun egiten? Proiektu benetan zaila izango natzaizue, baina ez ezinezkoa. 2017ko uztailean hasi zen dena. 32 emakume guztira. Kantauri itsasoan barna. Neskak, zuen erronka naiz. Orain dela urte bete sortu ninduzuen, askoek ez zuten sinesten. Nik lehenengo momentutik sinistu nuen zuengan, eta zuek nigan.